Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur abuztuak 6 asteartea bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Ainhoa Ruiz etorriko da Te Diferentziatik datorrena. Te Diferentziak KUL proiektuaren bigarren edizioa atera du uda honetarako. Kultura en el corazón del pueblo izenburupean. Eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik Urroz Bilaren udako ikastaroaren 3. edizioaren inguruan hitz egiteko Leire Matxina izango dugu hemen platoan. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1940 Euskaldunen deportazioaren historia hasi zen bigarren mundu gudan. Urte batzuk geroago, 1945 Ameriketako Estatu Batuek bomba atomikoa jaurti zuen Japoniako Hiroshiman. Egun berean, baina 1952 pistolaz dueloa egin zuten Txilen Salvador Allende eta Raúl Retin senatariek. Eta bukatzeko 1970 AEB-tan Disneyland jolas parkean sartu ziren 300 ekintzaile antimilitarista eta antikapitalista. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean Txantreako liburutegi publikoan goizeko 11 eta 12 bitarte crash tailerra egongo da Inma Gurrea, Izaskun Mujika eta Marisa Serranoren eskutik. Tailer hau 5 eta 8 urte bitarteko aurrentzat egokitua egongo da. Ostegunean, alde batetik Ezpeletako Jauregiko patioan arratsaldeko 7:00 Ipurbeltz antzerkia egongo da. Zuhaitzek eta Arbik ez dituzte ulertzen gauzei buruz dituzten ikuspuntu desberdinak, eta batak bestearen lepotik egiten dute barre. Zuhaitzentzat bizitza berdea da, Arbirentzat berriz morea. Bakoitzak bere modura ikusten ditu gauzak eta ez dute elkar ulertzen, baina hasiera batean arazo dirudien hori azkenean altxor bilakatuko da. Beste alde batetik, Mendillorriko Lakua parkean gazte harrigarria TS Espibet filma jarriko dute gaueko 10:00. Ostiralean, The Titanian zen kontzertua egongo da iluntzeko 8:00 Gaztelu Gibelen. The Titanians Iruñeko roots reggae talde bat da. Duela 6 urte baino gehixeago 0, reggae band izenarekin sortua. Urteotan tokiko jai ugarienetan hartu du parte, bai eta hainbat jaialdietan ere. Beti ere kultur eszena jamaikarra Iruñean errotzeko eta handitzeko. Azken diskoa aurkeztuko dute, Helmuga izenekoa. Igandean, Tafallan, Goxuan Salsaren kontzertua egongo da iluntzeko 8:30. Goxuan Salsa Nafarroako eta Kolonbiako musikariz sortutako Iruñeko saltsa taldea da. 70-80ko hamarkadetako saltsa tradizionalean oinarritzen da, orkestra handian, baina baita euskal kulturaren eragin handiarekin ere. 2024 taldeak bere bigarren diskoa kaleratu du, urak eraginen du bide. Kontzertu biran Arkakusoen plazatzoan Tafallan izanen dira musikariak arratsaldeko 8:30. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian Erk eta Puigdemonten arteko haustura erabatekoa, hilaren investiduraren bezperan. Errepublikanoek independentisten arteko gorrotoa usatzea leporatu dute Junts alderdiari, presidente ohiaren atxikloketaren erantzule izatea egotzita. Erkekok gazteek ere babestu dute investidura akordioa. Paris 2024 atalaren argazki nagusian, Samu Juan Miranda, Juanlu eta Aimar Oroz Nafarra Marokoren aurkako partidaren amaiera ospatzen. Titularrean, Aimar Oroz eta Jon Patxeko final olimpikora. Erdiko berrietan, alde batetik, Pablo Hermoso de Mendozaren garaipen eta emoziozko agurra Lizarran. Beste alde batetik, bombada, gainberan ez doan tradizioa. Goiko berrian, bizi itxaropena Nafarroan estatuko bigarren altuena da.
Eskuineko berrietan, batetik Astelehen Beltza Burtsetan, Estatu Batuetako atzeraldiaren beldur. Bestetik, hirugarren porrota botere judizialaren kontseilu nagusi berrituan presidentea izendatzeko ahaleginean. Bukatzeko Erresuma Batuak armada iraunkorra sortu du indarkeria arrazista geldiarazteko. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako 4 auto berritik bat kanpoan matrikulatzen da. Gipuzkoa, Alakante, Madril, Errioxa eta Zaragoza gehien izapidetzen dutenak. Argazki nagusian, aita eta semea sorbaldan irteten dira. Bakoitzak 4 belarri eta buztan bana ebaki ondoren. Titularrean, agur apoteosikoa. Lizarrako zaleek Hermoso de Mendozaren azken arratsaldearekin bat egin dute euren etxean. Eskuineko berrian, lurrikara munduko burtsetan, AEB-en krisi baten beldur. Paris 2024 atalean, alde batetik Aimar Oroz eta Patxeko urrea lortzeko leian, bestetik zirrarizko meritua 3x3 saskibaloian. Azkenik, Carolina Marinek diagnostikorik txarrena jaso du. Onubenseak hautsital ditu lotailu gurutzatua eta eskuineko belauneko 2 meniskoak. Gara egunkariaren titular nagusian, Starmerrek larritasun handiena ematen dio eskuin muturreko indarkeriari. Keir Starmer, Erresuma Batuko lehen ministroak, polizia espezializatuen armada iraunkorra ezarriko du eskuin muturrak Inglaterrako eta Irlandako iparraldeko hainbat hiritan egindako istiluei aurre egiteko. Asilo eskatzaileak hartzen dituzten hotelak erre dituzte, arrazializatutako pertsonei eraso diete, saltokiak arpilatu dituzte eta bar. Starmerrek legearen pisu osoa agindu du atxilotuen aurka eta kondena azkarrak eskatu ditu. Argazki nagusian, Israelgo agintariek Gazako zerrendako hilarrietako tropek baitutako beste 84 palestinarren gorpuak entregatzen zituzten atzo. Horietako batzuk deskonposatuak, zadituak eta ezagutezinak dira, eta zaila da identifikatzea. Titularrean, Israelek Gazan lapurtutako 84 gorpu itzuli ditu. Ezkerreko berrian, Jovent Republikaren PSC-rekin egindako itunari bai kritikoa. Beheko berrietan, alde batetik, BOJ-ek espekulatzaileei oporrak kontrajartzen dizkie. Beste alde batetik, Donostiako geltokia kolapsoaren ertzean. Amaitzeko, Merzel Peñaren kronika dugu. Patorroiak blusekin eta neskekin partekatu du bere eguna izenburupean. Berriaren titular nagusian, AEB-ak atzeraldian sartuko ote diren beldurrak galerak eragin ditu munduko osoko burtsetan. AEB-ek enplegu datu txarrak izan dituzte eta kezka sortu da Erreserba Federalaren tasen jeitsiera beranduegi ote datorren. Japonian, Nikkei indizeak historiako galera handienetan bigarrena jasan du. Argazki nagusian, Andre Maria Zubiari aurreskua dantzatu zioten Gasteizko kuadrilek. Titularrean, nesken eta bluesen egun handia Gasteizen. Beheko berrian, Bizkarsoro filman euskaraz aritzeagatik gutxietxeak eta jazarriak izan zirenen testigantza. Eskuineko berrietan, batetik Bangladesko lehen ministroak kargua utzi eta herrialdetik ihes egin du. Bestetik, eragozpenak Renfek Irun eta Donostia arteko trena eten duelako. Jarraian, autokraziak izeneko udako seriaren lehen atala. Bukatzeko, Paris 2024 ataleko 2 berrietan, saskibaloian Alonso eta Arminok zilarra irabazi du 3x3koan. Futbolean berriz, finalean sartuko dira Patxeko, Turrientes eta Oroz. Kaixo, lehen esan bezala, oraingoan gure lehenengo elkarrizketan Ainhoa Ruizekin egongo gara, te diferentziatik datorrena. Kaixo, zer moduz? Oso ondo, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Zuri etortzeagatik. Bueno, Cool proiektua, Kultura en el corazón del pueblo, proiektuaren bigarren edizioa aurkeztera zatoz, ezta? Baina kontatu iguzu zertan datza proiektu hau. Mira, Cool herriaren bihotzean hori egiten du. Herrira eramaten du kultura, ez? Normalean aukera izaten ez duten herri horietara joatea gustatzen zaigu eta beti egiten dugun bezala antzerkiz betetzen ditugu udako asteburuak, baina alderdi sozial bat duten antzezlanak aurkezten ditugu, ez?
Eta nola jaio zen proiektu hau, nondik dator ideia? Batez ere hori, asko lan egiten dugu herri txikiekin urtean zehar, emakume asoziazio txikiekin eta bar, eta opari modu bat bezala sortu zen ideia, diru laguntza jaso genuelako, orduan esaten genuen ze aukera ona, beti hitz egiten dugun gai hau lantzeko udan zehar ere bai, herri txikietan normalean jende gehiago doala, kanpoko jendea hurbiltzen zaie, eta hau atrakzio bat da, ez? Onuragarria da herriarentzako eta turismoarentzako ere bai. Helburu nagusia argi dago, ez? Kultura landa eremuetara eramatea, baina espezifikorik dago, helburu espezifikorik? Hau da, helburua, eta haiekin lantzea berdintasuna, tratu txarren prebentzioa, inklusibitasuna, tema guzti hauek udan ere garrantzitsuak direla eta udan zehar ere ez utzi bakarrik azaroarentzako eta martxoarentzako, baizik eta lortu nahi dugu urte osoan zehar gai hauek lantzea. Eta zehazki, uda hontan ze herrietan egon zarete? Aurten, ostiraletan gaude Lerinen eta larunbatetan Oloritzen. Eta horko inguruko herriei ere etortzea gonbidatzen zaie, noski. Ez dugu nahi bakarrik eremu batean gelditzea, baizik eta Bailara osoarentzako lan egitea. Eta zergatik hautatu dituzu herri hauek? Begiratu genuen despoblazio larritasun hori daukaten herriek, ez? Eta hortan datza egin genuen, ez? Lan egiteko hor, eta gero herriek ere parte hartu nahi izatea, noski, udaletxeek ere haien laguntza eskaini digute eta haien diru puskatxo bat ere jarri behar izan duten aurten bakoitzak altzuenarekin lagundu zuen. Gero antolaketan ere, noski, herrikoek sartzen dira. Aurten ere Garesen gaude, han aurrekin tailerrak egiten eta ludoteka moduko bat egiten, Gareseko eta inguruko ondarea lantzeko, hau berria izan da aurten, bestetan ez dugu egin. Eta naiz eta programazioa asteburu honetan amaitu, honekin jarraitzen dugu beste astebete bat tailer hauekin. Eta nola lotzen duzu despopulazio tasa handi hori kulturarekin? Esaten genuena, ez, honek laguntzen du. Nik aurrak edukita nahi dut egon herri batean doan aurrentzako aukerak ditudan, euskaraz aisialdia landuan izateko, Iruña edo Lizarra edo Tutera edo horrelako herriek eskaintzen dutena herri txiki batean ez duzu lortzen, baina ekintza txiki hauek edukita ona da eta atrakzioa bat da jendearentzako. Eta tailer hauek prestatzeko, murgildu zarete herri bakoitzeko tradizioan? Erdikoek murgildu dira gure proiektuan, zen haiek dira egiten dizkigutenak bisita gidatuak, ez dira profesionalak, dira beraiek eskaini dute haien burua, adibidez zentral elektrikoan bisitatxo bat egiteko, edo eraikin bitxi bat erakusteko aurrei, edo nik lan egin nuen fabrika honetan nahi ez etorri ikustera. Guretzat izan da hunkigarriena, erakusten diguten nola egiten den txantxigorri torta, edo Gareseko jota edo lakoak. Eta orduan ikustean nola nahi duten parte hartu herrikoek eta ingurukoek ere bai, eta gero helduen eta horren artean sortzen diren harreman horiek oso polita izaten ari da. Orain Garesen festetan egon dira, ezta? Nola... Egin dugu pausa. Egin genituen 2 aste uztailan eta orain beste 2 aste abuztuan. Ez dugu komentatu, baina noiz hasi zen eta noiz arte egongo zarete? Hasi zen uztailaren erdialdean, asteburu horretan, eta esaten duena amaituko da abuztuaren amaieran. Eta bakarrik, udan egongo da, ez dago idatzeko aukerarik? Ez, proiektu hau udarentzako da, esaten dituan utxune horiek betetzeko ez, ez bakarrik herriko jaietan izateko programazio kultural bat, baizik eta asteburu osoetan zehar, eta horrela gainera publiko bat sortu, ohitura bat hartu ez,
ibaiatik atera, bokata egin eta antzerkia ikustera noazen. Helduentzako antzerkia egon da, baina helduentzako asteburu bat zenean aurrentzako batera kontziliazio moduan jartzen genituen ipuin kontalariren bat edo, horrela helduek eta aurrek batera altzuten disfrutatu, ez? Eta zein izan da proiektu honetan zure papera kontatu iguzu pixka? Batez ere antolaketan, hitz egiten herriekin, aukeratu zetokitan egin antzerkia, zetokitan egin ipuinak, ludoteka ere bekariak batzuk ditugu zoragarriak eta haiek daude begirale moduan erean dena antolatu dute, ze ekintza egin egunero, eta dirua lortu, eta proiektu handi bat egin behar den puntu guzti horiek ez, denon artean egiten ditugu. Eta zein izan dira zuretzako erronkarik garrantzitsuenak? Bilatu toki egoki bat, non sartu daiteken mundu guztiak, akustika izan behar du, baina kalean egin nahi dugu ere bai, baina hori egiten badu sartu alizatea beste tokiren batean, preantolaketa hori, ez? Ni ustez dela zaiena, oso polita da ere bai, baina oso errez jartzen dituzte udaletxeek. Esaten duana, zenbat eta txikiagoa herria, gero eta maitasun gehiago jartzen diote proiektuari nik uste, eta asko lagundu dute. Eta zein izan da toki ideala agian frontoi bat, aterpearekin? Bilatzen dugu normalean kultura ez dagoen toki bat. Esan nahi dut ez dugu antxoki bat bilatu nahi, ez du normalean frontoietan edo igerilekuetan egiten dira ipuin kontaketak eta ekintzak eta hola. Eta gurea nahi genuen landa eremu horiekin harremana zeukanten tokiren bat adibidez. Iaz egon ginen San Martin de Uxeko upategian, nola udan ez den erabiltzen utzi ziguten hor lan egiteko, edo Burgiko poligonoan, normalean udan ez da erabiltzen, geudegu antzerkiz betetzen, kulturaz betetzen, eta horten gauza bera daukate elkarte bat oloritzen, euria egiten badu, bitan gertatu zaigula barrura sartzen gara, bestela gaude edo lerinen daukatela hor bista batzuk hor zoragarriak, goiko aldean ikusten diren baratza guztiak eta horrelakoak. Esan bezala, aurtengoa bigarren edizioa da, eta zergatik erabaki duzue bigarren edizio bat egitea? Saiatzen gara urtero, ez? Esaten duena, publiko bat lortzeko ohitura bat hartu behar dute. Eta guk nahi dugu hau luze egitea, ez? Ez dugu nahi orain ja oloritzen inor gehiago inoiz ez ere antolatzea, baizik eta esatea, herri honetan dago kultura ohitura bat, guazen hor antolatzera beste zerbait, ez? Guk nahi dugu hasia utzi eta gero ja beste ureztatzea eta hor sortzea beste bat, ez? Eta urtero esaten duzun bezala nahi dugu eremu ezberdinetara joan. Eta pentsatua duzue urrengo urtean nora joango zareten? Urrengo urtean cool egongo da ziur, diru laguntza jaso dugulako. Orduan oso pozik gaude, gainera desentea izango da, programazioa polita, herri gehiago sartzean lortu nahi dugu. Orduan begira, hemendik info@tediferentiara bidatzeko bai antzesleek haien proiektuak, herriek ere parte hartu nahi badute bidaltzea gogo hori, ez? Eta horrela gu kontuan ahal izango dugu dena. Eta, pasaren urtekoa nola joan zen ja bukatua dagoela? Iaz oso ondo egon zen. Hasierako zailtasun guztiak aurkitu genituen bidean, ez? Esaten duena, eguzkia izan zen izugarria iaz. Orduan ikusi genuen behar genuela, naiz eta oso polita izan biztak, itzala, da funtseskoa, herrietako jaiak kontuan izan behar dira, ingurukoak ere baitzen, baiara txikietan herriko jaiak baldin badaude, ezin diezu programazio hori kendu edo, ez? Adostatu ze data den hoberena herri bakoitzarentzako eta ze beharra duen herri bakoitzak ere, bai? Eta jendearen aldetik harrera ona egon zen? Oso ona, oso ona. Iaz iraundu zuen gehiago, gainera zen ostirala, larunbata eta igandea, eta nabaritu genuen gehiago hasieran jende gutxiago etortzen zela, eta geroz eta jende gehiago etortzen zela ikustera, orduan guretzat hori zoragarria izan zen, okerrena izango zen kontrakoa gertatzea, ez geroz eta jende gutxiago, ez baina betetzen zen, jendeak gehiago nahi zuen eskertzen dizute pilo bat, orduan ikuste dut bide honean gaudela.
Eta aldaketarik egon da pasaren urteko ediziotik onera? Bai, aurtengoa izan da askoz txikiagoa, diru laguntza ez genuelako jaso, orduan beste modu batean moldatu behar izan dugu, eta hori izan da, hor dago gakoa, dirurik ez badago, ezin duzu ordaindu aktoreak, programazioa ezberdina izan behar da, aurten gure ikuskizun gehiago sartu behar ditugu, horrela sartu izan ditugu. Horrela norbaitek dirua galdu behar da badu gure poltsikotik ateratzen da eta ez dara hor geratzen ez, baina bueno, hala ere programazioa itzela izan da eta datorren urtekoa handiagoa izango da. Eta antolakuntzaren aldetik zerbait aldatu duzu esan ez, oso ondo egon zeniaz, beraz jarraitu dugu dinamika berdinarekin. Eta te diferentziak antolatu du, baina ze laguntza jaso duzu edo? Aurten udaletxeek, herrikoek. Tokian tokiko udaletxeek jarri dute alzutena. Orduan aurten hortik atera dugu laguntza, baina hori esaten duan bezala, Innova Kultural diru laguntzari esker, datorren urtean, udaletxeek diru gutxiago jarri ahal izango dute, parte hartu nahi badute, edo toki gehiagotara eraman. Ja, posible da, ze azkenean aste asko dira eta emanaldi asko. Bueno, pasaren urtekoa komentatu dugu, baina aurtengoa nola doa momentuz? Oso ondo ere bai, bete izan dira guk espero genituen gauza guztiak, jende ingurutik eta aurraldetik ere bai, parte hartu dute programazioa oso ondo funtzionatu du. Jarri ditugu erdia familiarrak eta erdia helduentzako. Eta oso ondo joan da. Normalean nahi duzu familiarrak sartu danak, errezagoa da aurrei erakarri gurasoi baino aurten esaten duena ipuin kontaketaz jarri ditugunez helduentzako emanaldietan batera orduan funtzionatu dute denak eta mezua bidali ahal izan dugu herri guztietan. Eta programazioaren aldetik tailerrak ezakit gai espezifikoren batean oinarrituta daude? Garezeko ondareari buruz, aste batean izan dira eraikinei buruz, beste aste bat naturari buruz, hemendik aurrera geratzen den aste betea, oraindik apuntatu daitekela nahi duenak, naturari buruz doa, orduan hor ibai ertzeko zela joiek, eta egon dira eskabazioak egiten, herriko oian mendorekin, adibidez, erakutsi dien nola egiten diren gauzak, egon dira brotxitekin, lurretik ateratzen gauzak, eta oso polita. Eta zuretzat, zer suposatzen du proiektu hau aurrera ateratzeak? Ilusio bat, zen guk beti izan dugu buruan proiektu hau, urte askotatik, baina ez genekien nola aurrera eraman. Eta, proposatzen genien udaletxeei, eta esaten, ze ondo, ze polita, baina funtzionatuko du, herria oso txikia da, ez dakit zenbat ikusle behar dituzuen, eta ingurukoei esaten badio ez dira etorriko, bai, edo ez, esaten zuten. Orduan, ikusi genuen iaz oso ondo joan zela, eta gure proposamena da jarraitu urte askotako. Eta jarraipen horretan, nora edatzeko intentzioa daukazuen Nafarroan geratuko zarete? Bai, nik uste dut proiektu hau betirako Nafarroakoa izango da. Herri piloa daude Nafarroan, baiara asko, egon gara erronkarin, egon gara, falta zaigu hegoalde guztia, oraindik ez gara iritsi horraino ez, baina etorriko dira urteak eta nik uste dut Nafarroarekin aski soberan daukagula. Eta euskararen papera zein da proiektu? Badaude emanaldiak euskaraz, gaztelaniaz, Garesen egiten diren tailerrak elebieraz egiten dira. Beti sartzen dugu euskara programazioan eta edapena egiteko txostenetan eta dana elebieraz daude. Eta harreraren aldetik aldaketa nabaritzen da? Begiratu behar duzu non programatu euskaraz edo ez, adibidez, iaz euskara gehiago zegoen erronkari aldean geudelako, eta hor helduek naiz txikiek dakite euskara, orduan ez dago arazorik. Gero hemen, Izarbeibarren elebieraz egitea eskartu ziguten, ez euskara hutsean,
Eta, bueno, hori moldatzen gara herriek eskatzen digutenera, beti saiatzen gara euskara sartzen, beti egongo da euskara, baina hori, segun eta non dago modu batean edo bestean. Eta zer espero duzu te diferentziatik aurtengo edizioaz? Bueno, ja, espero duguna gertatu da zen, ja amaitzear dago. Asteburu honetan Tedisco festarekin juerga familiarra da. Hemen amaituko dugu, saltokata dantza eta abesten. Eta nik uste dut nahi genuena eginda dagoela. Eta Gareseko tailerrak ere funtzionatzen dira, beraz, agian datorren urtean beste toki batean egongo dira. Eta gainean, nola egiten dituzten eskulanak eta marrazkiak eta ipuinak sortzen dituzte ikusi dituzten eraikinei buruz edo horrelakoak geratuko diran Garesen daukaten binkulo aretoan, erakusketa gisa, han egongo dira dana usten diguten arte, baina espero dugu urte osoan zehar, eta aurkezpena egingo dute ostiralean, herriko pertsonekin egongo dira, laguntzaileekin, ez? Eta, bueno, nik uste dut hor utzi dugula hazie polit bat, eta datorren urtean jarraituko dela. Eta orain uda bukatu ondoren, ze proiektuak ditu dute diferentziak? Urtez urterokoak, datorren datorren uda prestatzen hasi behar gara ja, urte osoko lanak dira hauek, gero Rinkonez Irrikobekos jarraialdiarekin ez, gure zirrikituak ere martxan gaude datorren urtekoa prestatzen, urteko emanaldi guztiak, eskoletan, zein kulturetxeetan, ez, saltzen jarraitu behar dugu ez, eta antzesten. Beraz hau ez da gelditu? Ez, inoiz ez. Lehen udasen deskantzatzeko pixka bat, proiektu honekin, jazta, kanpora deskantzua. Ainhoa, baina, bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait utzi dugun? Animatzea azken ostiral eta larun bat honetan Lerinera edo Loritzera joatera, eta Gareseko Izarbei barko edo handiko porretan dauden aurrei ere gonbidatzen dietan daukagu bulego bat kale nagusian, orduan ara puntatzea ekintza hauek egitera oso politak direla. Bueno, mila esker gurekin ona etortzeagatik hitz egitera, eta ea zer moduz bukatzen den proiektua. Oso ondo ziur, eskerrik asko. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, ipar partean behe-hodeiak nagusituko dira zeruan. Noizbehinka euri txikia edo xirimiria ere egin dezake, batez ere ekialdean. Edo nola ere, arratsaldean baliteke ostarte batzuk zabaltzea, gehien bat Bizkaian. Hegoaldean, berriz, hodeiak urdinguneekin tartekatuko dira, eta zenbat eta hegoaldearago, zerua orduan eta garbiago egongo da. Ipar-haizea ibiliko da berriro, biziago arratsaldean, eta temperatura maximoek behera egingo dute, bereziki Mediterraneo isurialdean. Hala ere, bero egingo du, bereziki Nafarroa hegoaldean. Ez da baztertzen Nafarroa edo iparraldean, arratsalde edota egunean puntualki ekaitzak jotzea. Asteazkenean, zerua nahiko estalita agertuko da ipar partean. Hegoaldean, berriz, hodeiak askoz urriagoak izango dira eta lehorretik jarraituko dugu. Ipar partean noizbehinka euria egingo du, baina oro har euri gutxi espero da. Iparraldeko haizea gailenduko da beste behin biziago arratsaldean. Temperaturak berdintsu jarraituko du. Kaixo, lehen aipatu bezala, orain gure bigarren elkarrizketan Leire Matxinarekin egongo gara, Urroz Bilako udako ikastaroen 3. edizioa aurkeztera datorrena. Kaixo, Leire, zer moduz? Kaixo, ongi izu. Oso ongi. Kontatu iguzu pixkat, zer da Urroz Bilako ikastaroa? Urroz Bilan egiten den ikastaroa, batez ere literatura eta irakurketa sustatzeko ikastaro bat da. Bertan hainbat ekintzak egiten dugu, batez ere irakurketa sustatzeko eta literatura ere bai sustatzeko. Eta noiztik egiten da? Duela 3 urte hasi zen ikastaro hau egiten, eta hau esan duzun bezala 3. edizioa da. Eta zergatik hasi zen egiten, nola sortu zen ideia, helburu horrekin? Helburua pixka bat gizarte honetan mugikorrekin eta gailu elektronikoekin
pues, pixka bat apartatzeko literatura eta irakurketari garrantzia ematen. Eta batez ere hori, jakiteko zer garrantzia duen literatura eta irakurketa. Eta nola da funtzionamendua? Bueno, egunean zehar hainbat jarduera egingo ditugu. Ikastaroan hainbat idazle, irakasle eta irakurzale eta musikariak ere egingo dira parte hartuko dute ikastaroan, eta gero gazten ikastaroan idazketa tailerrak, antzerkiak, jolasak, eskulanak eta kanpoko beste jarduera batzuk ere bai egingo dira, eta egunean badaude jarduera batzuk eta hori. Eta ze maiztasunarekin egiten dira egunero? Bai, egunero. Eta nork antolatzen du ikastaroa eta nork laguntzen du? Bueno, antolatzen du Urrozpila del Libro, baina ere bai Cenáculo Literario eta Nafarroako idazleen elkarteak, eta Urrozbilaren udaletxea ere bai, eta ezagitzen gehiago. Baina pixka bat horiek. Eta Nafarroako idazleen elkarteak eta Cenáculo Literario elkarteak parte hartzen dute, baina zer dira elkarte hauek? Bueno, Cenáculo Literario literatura eta liburuen talde profesional arteko topaketak sortzean oinarritutako elkartea da. Eta Nafarroako idazleen elkartea literatura zabaltzea du oinarri. Eta Nafarregiren sustapena gure lurraldean eta literatura arteari dedikatzen direnen eskubideen defentsa. Eta kolaboratzen duten lehenengo aldia da edo beste edizioa? Ez, pasaden urtean ere bai kolaboratu zuten. Eta nola kolaboratzen dute? Adibidez, Idoia Soralegik, Nafarroako idazleen elkartearen idazle bat, elkarrizketa batean parte hartuko du bidaiei buruzko elkarrizketa batean. Eta gero, adibidez, Ingrid Bindelek, Cenáculo Literarioren partaide bat, lagunduko du gazte ikastaroan, eta gero ere bai beste elkarrizketa batean ere parte hartuko du, irakurketari buruzko elkarrizketa batean. Orduan, bere partaidetzarekin etortzen dira eta hori. Eta zenbat egoten zarete ikastaro hau prestatzen? Nik udan hasi nintzen lan egiten, eta orduan ikastaroa gutxi gora beraia prestatuta zegoen. Orduan nik etorri nintzenean azken minutuko gauzak egiten egon nintzen, eta hori ikastaroa zabaltzen eta bar, hori. Hori. Eta bakizu pixkat nola izan den prestaketa? Bai, suposatzen dut jendearekin eta horrela hitz egiten ideia ona iruditzen zitzaien, hori, mahai inguruak prestatzea eta bar, hori da pertsonekin hitz egitea edo elkartekin hitz egitea, adibidez Nafarroako idazleen elkartearekin hitz egitea eta ea nork daukan perfil ona mahai inguruan hitz egiteko. Adibidez, hori, lehen aipatu den bezala, bidaiei buruzko mahai inguru batean, jendea irakurri duena hori buruz, edo idatzi duena horri buruz, eta perfil hori aurkitzen ez, eta beraiekin hitz egiten. Eta hori, gutxi gora bera. Eta zu, nola sartu zinen ikastaro hauen prestaketan, eta zein da zure papera hauetan? Nik hizkuntza eta literatura ikasten ari naiz, eta orduan praktikak liburutegian egiten ari naiz. Orduan, prestaketan
ikastaroan, hori, saiatu naiz zabaltzen leku guztietatik, eta gero ere bai izan nuen ideia bat gazte ikastaroa dela. Eta hori sortu zen, nik egon nintzen hitz egiten Jabirrekin eta esan nion, agian egin aldezakegu ikastaroarekin batera, ikastaro bat baina gazteentzako. Eta hori ideia ona iruditu zitzaion, eta hori nik prestatu nuen jarduerak zeintzuk izango diren, nola noiz egingo ditugu, nola, eta hori bai nik egin nuela eta nik prestatu nuela. Eta zergatik erabaki zenuen liburutegi horretan praktikak egitea? Orain aipatu bezala, literatura eta hizkuntza ikasten ari naiz, eta irakurketa asko gustatzen zait, eta pila bat irakurtzen dut, eta hori eskintzen zidaten praktikak egitea, eta nik baietz esan nuen, eta hori, irakurketak gustatzen zaidalako, eta hor liburutegietan sartzen naizenean, egoten naiz rato bat, eta gustatzen zait liburuak begiratzea, eta beste aldean, nik etortzen den jendeari laguntzea, liburuak esatea zeintzuk diren gustatzen zaidanak niri, eta batzuetan besteak laguntzea, eta hori. Eta gazte ikastaro horien prestaketan, zer izan da zailena zuretzako? Zailena, izan da, nik uste, jardueretan kontuan izatea ze pertsonei bideratuta dago. Gazte ikastaroa bideratuta dago 8 eta 15 urteko neska mutilei, eta ekintzak aurkitzea pertsona bat, 8 urteko pertsona batentzako eta 15 urteko pertsona batentzako ez izateko edo oso zaila eta interesgarria izateko aldi berean, ez? Eta hori adin tarteko pertsonentzako ekintzak bilatzea, bai kostatzen zaidala, baina egin dut, eta oso interesgarriak dira, hori, 8 urteko jendearentzako eta 15 urteko jendearentzako. Eta ekintzak berak dira 8 urteko ume batentzat eta 15 urteko bat? Bai, adibidez, antzerki bat, 8 urteko pertsonarentzako izango da superinteresgarria eta superdibertigarria, eta 15 urtekoarentzako ere bai. Eta idazketa tailerretan 8 urteko pertsona bat gauzak oso ez duela ipuin oso bat idazten, ez da zer gertatzen, eta 15 urteko bat ipuin bat edo horri oso bat idazten badu, ere ongi egongo da. Dena bere adinetara adaptatzen. Eta, esan bezala, 3. edizioa da aurtengoa. Zergatik erabaki duzue errepikatzea edo erabaki dute zeuden oraindik? Bai, duela urte hauetan, jendea etorri da eta jendeari gustatu egin zaio, eta begiratu dute urte honetan ere bai egin pentsatu dute ea urte honetan berriro ere egin izan dute, eta bai egin dute. Eta hori elkartekin eta hitz egiten, 3. edizioa prestatzen dute, eta
hori, jendeari gustatzen zaio eta badago jendea lehenengo edizioan, bigarren edizioan eta orain hirugarren edizioan parte hartuko dutela eta hori da gustatzen zaiela eta interesgarria dela. Eta badakizu ea egon diren berrikuntzarik aurtengo edizioan? Bueno, berrikuntza da Gazte ikastaroa, egingo dela arratsaldetan. Eta hori izango da, egingo da ikastaroa eta Gazte ikastaroa. Eta Gazte ikastaroan nik egongo naiz, Ingrid Bindelekin ere bai. Eta hori, biak batera egongo gara hor aurrekin eta prestatzen eta hori. Aurtengo edizioa El placer de leer lehenpean dago, edo irakurtzearen plazerra euskaraz. Zergatik erabaki duzue izen hau? Bueno, nik uste erabaki dela jarduerak oso erlazionatuta daude irakurketarekin eta idazleekin eta etorriko dira idazle eta irakasle eta irakurtzaleak esatera garrantzia, irakurketaren garrantzia eta ze bentajak dituen eta bar, eta uste dut horregatik, mahai inguruak oso erlazionatutak daude irakurketarekin eta literaturarekin eta bar, eta horregatik eta ere bai jakiteko irakurketa ona dela edo irakurketa jarraitzeko eta hori. Eta zeren arabera aukeratzen dira leloak, gai ezberdinak daude urtero? Bueno, bai, gutxi gora bera dira edizio guztiak antzekoak. Daude gauzak ezberdinak, baina antzekoak dira, mahai inguruak daude, eta hori, idazleak ere etortzen dira bere liburuak aurkeztera, batzuk, eta hori. Baina, bai, badago edizio bat eta gai bat, baina denak literaturarekin eta irakurketarekin erlazionatutak daude, orduan hori. Eta zein da aurtengo programazioa? Bueno, aurtengo programazioa, kurtsoan dira 4 egun, ikastaroa. Eta gero gazteen ikastaroa bakarrik dira 2 arratsalde. Denak dira arratsaldean, larunbatean eta igandean ezik. Direla goizean, eta hori baina gero arratsaldean ere afaltzeko aukera daukazu, eta hori programazioa da. Ostegunean daukagu presentazioa, aurkezpena, kurtsoaren aurkezpena. Gero egongo da mahai inguru bat, irakurketari buruzko mahai inguru bat, nola hasi irakurtzen, ze liburu gustatu zaizu, hori pixka bat. Gero kafe bat. Gero komediari buruzko beste mahai inguru bat, eta gero afari bat musikarekin, eta gero ostiralean, egongo da hori mahai inguru bat bidaiei buruzkoa dena, gero beste kafe bat, eta gero beste mahai inguru bat internetaren eragina liburuen eta literaturaren munduan. Eta gero, larunbatean goizean, egongo da kata moduko bat liburuaren eta ardoaren kata. Eta hori ez da Urrozen, hori da beste leku batean, en el señorío de Liberri. Eta hori, eta gero, igandean, goizean, egongo da idazteko tailer bat. Eta hori, idazle bat, hori egongo da, dena antolatzen eta dena hori laguntzen eta bar. Ikastaro bete-betea. Bai, dago, denetarik,
denetarik, bai. Eta ez dugu komentatu, baina segunetik segunera izango da? Abuztuaren 22tik abuztuaren 25 arte. Osea, ostegun ostira, larunbat igande. 4 egun. 4 egun, Bai. tope. Bai, a tope. Bai. Eta, nori zuzendua daude ikastaro hauek? Osea, gazte eta helduei, ez? Bai. Baina ze tokiko jendeari, ez dakit. Bueno, ikastaroa, pues hori bideratuta dago, pues jende, pues handiagoa den jendeari, adibidez unibertsitatean dauden jendeari, pues edo lanean dagoen jendeari, baina pues pixka bat hori, gustatzen zaien, jendea, irakurketa idaztea eta literatura hori gustatzen zaion jendeari bideratuta dago, eta bai gazte ikastaroa bai bideratuta dago 8 eta 15 urteko pertsonei, adinei. Baina, 7 urteko pertsona bat bada, ez da zer gertatzen, eta 16 urteko pertsona bat etortzen bada, ez da zer gertatzen, da gutxi gora bera, eta bai ikastaroa bai formalagoa dela, etortzen dira irakasleak, idazleak, eta bar, eta hori bai interesgarria dela, biak oso interesgarriak dira, baina hori bai dago pertsona batentzako bai gustatzen zaiola irakurketa eta hori. Ez dago profil itxi bat? Ez, etortzen alda nahi duena, bai. Eta ikastaro hauetan parte hartzeko izena aurretik eman behar da? Bai, hemen behar duzu izena urrozbilladelibro@gmail.com edo telefonoa 609-4082-02. Eta, programazio eta bar dago urrozbilladelibro.blogspot.com eta hor dago dena programazioa eta ere gazte ikastaroaren programazioa eta ordutegiak eta dena hor dago. Eta hori hor ere bai, dago informazioa eta telefonoa eta gmaila gurekin kontaktuan jartzeko. Eta kuota ezberdinak daude gazte tailerran apuntatzen bazara, helduetakoan? Bai, gazte ikastaroa dira 30 euro. Eta gero dago ikastaroan, dago normala dela 20 euro, mahai inguru eta jarduera guztietako parte hartzeko, kafearekin sartuta. Gero, egun bat 10 euro, eta gero janariak eta fariak eta igandearen tailerra doa aparte. Eta hori 25 euro, gero gauean 15 euro, eta kata eta ardoaren eta liburuaren kata eta tailerra 15 euro. Hori dena aparte. Eta gero bertakoak ez diren pertsonentzat bertan lo egiteko aukera eman duzue baita, ezta? Bai, badago etxe bat hor geratu altzarela lo egiten eta hor hori tarifak daude, ez dakit orain ez nahi zoraitzen preziotaz, baina bai dago aukera lo egiteko nahi duzun egunetan, hori da gurekin hitz egiten eta guk etxe horrekin kontaktuan jartzen gara eta prezioak prestatzen ditugu eta hori. Eta aukera hau aurreko urteetan bazegoen ere? Bai, uste dut baietz. Baina ezakit baten bat geratu zen hor, ezakit. Azkenean, Urrozbilla Iruñetik dagoen herri bat 20 minututan egoten zarela, gutxi gora bera, eta batzuk ez zaila inporta kotxea hartu 20 minututan hor egoten zara, baina baldin bazara ezakit beste leku batekoa edo zara Iruñan bizi, bai daukazu aukera hori etxean geratzeko, hostal batean edo etxe horretan gertatzeko.
Eta bakarrik egiten dituzue udako ikastaro hauek edo beste proiekturen bat antolatzen duzue? Bueno, udako ikastaroa bakarrik da udako ikastaroa, ez da egiten neguan bat eta bakarrik egoten da bat. Baina bai egoten dira liburu azokak, hori bai sasoi guztietan. Osea, neguan bat, udan beste bat, eta hor joaten dira herriko plazara eta liburuak jartzen ditu eta hor saltzen dira eta liburu azokak Urrozbilen bai egiten dira eta gero batzuetan joaten gara Iruñera edo Kantabriara ere bai egiten dira atzokak eta bai ere bai deitzen diguztu, ere bai parte hartzen dugu eta bar. Eta liburu azoka horietan, jartzen diren liburuak zuen liburu dendakoak dira edo beste liburu denda batekin jartzen zarete kontaktuan? Ez, da pixka bat gure liburutegian dauden liburuak. Baina liburu horiek ere bai izan dira beste liburutegi batekoak eta donazio baten bidez eman dira eta hori, eta liburuak historia asko daukate, gainera liburu denda Libros con Historia deitzen da eta badaude liburu batzuk direla oso interesgarriak bere historiarengatik, hori ere bai kontuan hartzen da. Eta aurtengo edizioa zer espero duzue? Espero dugu jendea animatzea eta jendea etortzea. Ere bai gazte ikastaroarekin, agian guraso batzuk animatzen dira eta geratzen dira bere semeekin, semeak alde batera eta gero beraiek ikastaroan mahai inguruetan eta kafeak hartzen eta bar, eta espero dugu jendea apuntatzea eta gazte ikastaroa ere bai berrikuntza dela, ongi hartzea eta jendea apuntatzea eta bar, eta espero dugu hori. Eta matrikulazio epea da irekia dago edo bai, matrikulazio epea uste dut 22 arte dagoela. Lasai asko deitu nahi duzutenean eta hori. Eta momentuz nola doa apuntatu da jende asko? Nire esan didate apuntatu dela jendea, baina gazte ikastaroan oraindik ez dakigu nora apuntatu den, norez. Badago jendea deitu duela informazio gehiago, gazte ikastaroaren informazio gehiago galdetzen, eta bai eman esan dute, pentsatzen ari direla eta hori ere bai ongi dago, espero dugu jendea etortzea eta disfrutatzea. Eta gaur egun nola dago gazteen artean literatura eta liburuen kontua? Hori oso gai interesgarria da. Nire kasuan, niri asko gustatzen zait irakurtzea eta idaztea eta bar, baina bai gaur egungo gizartari ez zaio gustatzen hori, irakurtzea eta idaztea eta adibidez nire adineko jendeari agian bai, baina orain etortzen diren generazioei eta gizarteari mugikor batekin azitzen dira eta ez daukate irakurtzeko ohiturarik. Nik oroitzen naiz ikastolan genuela 30 minutu edo 20 minutu liburutegian liburuak irakurtzeko eta bar, baina orain ez dakit egiten den ala beste modu batez egiten den, baina garratzia eman behar zaio eta kurtso hauek, adibidez gazte ikastaroa nik egin dut jendea, adibidez pertsona bati ez zaiola irakurtzea gustatzen, etortzea eta agian ikastaroarekin agian hasten da irakurtzen.
Eta hori, ere kontuan izatea, Gazi ikastaroa telefonorik gabeko eta gailu elektronikorik gabeko espazioa dela. Da, arratsalde bat, zu zaudela irakurtzen edo irakurketari buruzko gauzak egiten, literaturari buruzko gauzak egiten, eta hori ere bai, kurtso gehiago bar dira, eta egin bar dira, orain gizarte honetan, jendeak ez dauka irakurtzeko ohiturarik. Zuk liburutegiak, orain ez da etortzen gazteak eta bar. Eta saiatzen kurtso honekin ere bai saiatzen ari gara gazte horiek gurekin etortzea eta agian egiten beste jarduerak eta ez egoten ordu bat horrela irakurtzen liburu batekin ez zaizula gustatzen eta bar, saiatu zure liburua aurkitzen, zer gustatzen zaizu umorea, agian liburuetako, umorezko liburu pila bat daude. Eta hori, saiatzen pixka bat, hori gizarte honetan mugikorra alde batera utzi eta liburu bat irakurtzen eta garrantzia ematen eta hori. Beraz, ikastaro hau ere egoera honi buelta bat emateko modua dela esango zenuke. Bai, hori nik pentsatu nuen batez ere horretarako. Eske jende asko dago bakarrik mugikorrarekin eta ere bai dena irakurtzen du, dena egiten du mugikorrarekin hori ongi dela. Bere abantailak eta kontrak ere daude. Baina hori, da pixka bat mugikorra alde batera uzteko eta liburu bat irekitzea eta ez bazaizu irakurketa gustatzen, zaila da jartzea. Jartzea da zaila, gero aurkitzea liburu bat eske oso erraza da. Zuk liburutegi batera joaten zara, eta 20 minututan, 10 minututan irakurtzen hasten zara liburu bat, eta agian gustatzen zaizu, eta eramaten duzu etxera. Eta hori ere bai saiatzea, ez? Baina jarri bartzara. Zailena da mugikorra uztea eta joatea liburutegi batera, edo liburu denda batera, edo ezakit, baina ere bai egia esan behar da, badaude pagina batzuk edo web batzuk liburuekin eta hori da ekonomikoagoa. Hori ere bai kontuan hartzea, gaur egun telefonari balio ona ematea eta hori ere komentatuko dugu kurtsoan, mugikorrarekin ere bai irakurri aldezakezu hori. Eta hori izango litzateke irakurketaren kasuan, baina idazteko joera hori sustatzeko zerbait egingo duzue? Bai, egingo dugu idazketa tailerra, egongo da hori ikastaroan, igandean, baina gero gazte ikastaroan ere egongo da idazketa tailer hori. Oso interesgarria da, zuk zure pentsamenduak edo zure gauzak edo ezakit idaztea. Eta hori ere ongi dago, txikitan denok daukagu gure diario bat, eta denak hor gure gauzak idazten ditugu eta baina gero azitzen garenean ohitura galtzen dugu. Eta ez bazaizu gustatzen txikitatik idaztea eta gero ohitura galtzen duzu. Orduan hori ere bai, idazketa sustatzea. Gustatzen bazaizu idaztea hobi bezala, ongi dago. Ez duzu izan behar idazle profesional edo hori, idazten alduzu zure gauzak, zure pentsamenduak zuretzako edo poemak zuretzako eta hori ere bai sustatzea interesgarria da eta oso importantea da. Eta bai, ere bai, jarduera batzuk egingo ditugu, eta ahozko jarduera batzuk ere bai, eta hori uste dut jendeak horrela idazteko ohitura hartuko duela eta irakurtzeko ohitura hartuko duela. Eta hori da, eta ikastaroan ere bai, ikastaroan jendea
idazketa perfekzionatzeko. Osea, idazten baduzu ongi, baina nahi duzu idazle bihurtu edo ezakit, tailer hau ere oso interesgarria izan daiteke zuretzat. Eta lantzen diren gaiak libreak izango dira? Bai, oraindik hori ez dugu pentsatu, baina bai, izango dira libreak, eta hori, ona da, zuk zure gauzak eta idazten dituzu, eta hor geratzen dira, eta nahi duenak altzatzen da eta kontatzen du, eta nahi duena beretzako gordetzen du. Eta adibide, eta hori da literatura. Zuk ongi sentitzen bazara hori idazten, baina ez duzu besteak jakitea edo ez duzu kontatzea, ere ongi dago. Zuretzako ere da literatura, ere da ohitura bat. Eta gaiak hori, pertsona bat ez bazaioira okurritzen ez errez, denoi gertatzen zaigu ez dugula inspirazioa momentu horretan, eta gaiak solteak, bai. Eta gero ere bai, nahi duenak euskeraz idatzi aldu, eta nik irakurriko dut, edo berarentzako izango da, eta hori ere bai, idazketa tailerrean, Gazte ikastaroan, jendea egin alduela euskaraz. Eta irakurri alduan, nik eta ondoan dauden euskara hitz egiten duenak, ere bai ulertuko dute. Eta hori ere bai kontuan izateko, jarduera hori gaztelaniaz eta euskaraz egin daitekela. Mixto moduan egin? Bai, jarduera horretan bai. Eta hori, idatzi nahi baduzu euskaraz eta zuretzako gorde, bikaina. Eta liburuak egongo dira euskaraz baita? Badaude liburuak, liburutegian badaude liburu asko euskaraz, baina ez dugu egingo irakurketa bat liburu batena, egingo dugu, adibidez, nik liburu bat kontatu, istorio txiki bat kontatu, eta gero beraiek, amaiera bat inventatu. Nik ez dut esaten amaiera eta beraiek amaiera, baina hori bai izango da gaztelaniaz. Eske oraindik ez dakigu zer jendeak euskaraz hitz egiten duena apuntatu den, edo ez den apuntatu, edo gaztelaniazko bakarrik, orduan ez dakit. Moldatuko zarete... Bai, badago, etortzen bada pertsona bat eta esaten dit, ni nahiago dut hau idaztea euskaraz. Euskaraz idaztea eta ez badu kontatu altuan, ez du kontatzen, biak egin aldira, baina irakurketan eta hori bai gaztelaniaz. Baina nirekin hitz egiten nahi badute euskaraz, nik euskaraz pozik erantzungo diet. Primera, Leire, baina bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, zerbait aztu zaigun. Ez, hori, galdera guztiak eginak daude eta hori, jendeari animatzen dut apuntatzea, oso interesgarria izango da, 3. edizioa, pena merezi du apuntatzea eta etortzea, eta hori, 8 eta 5 urteko pertsonek ere bai animatzen zaituztet parte hartzera, oso interesgarria da. Ez pentsatu egongo garela irakurtzen 4 ordu arratsalde bat liburu bat. Ez egongo ditugu ere bai ginkanak, jarduera asko eta oso interesgarriak. Eta hori, denoi animatzen zaituztet. Jazta. Leire, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta 3. edizio hau gurekin aurkezteagatik. Bale, zuei mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.